Bai, Meltxor, bizar zuri naiz, nuzabiltzate. Mendi beltzin gurun, hori joa iristen. Zuze mouz, karta guztik bildu aldituzu. Bai, 3 egunez ondia guretzako karta jasotzen, eta lortu deu. Dana jasoitugu. Eta gauza asko eskatu alditue. Ni inorrek ikusi gabe, bigilatzen ibili naiz, eta karta batzuk potolo xamarrezian. Batzuk ondo, baino beste batzuk asko txoskatu due. Bueno, zerbait ingo deu, saiatuko gea denentzako opari prestatzen. Hoi bai, karta guztik desinfektatu guri eman aurretik. Lasai Meltxor, desinfektatu ditugu, eta prez utzi dizkitzuet zuen txokoan. Etortzen zeatenen, han izango dituzue. Oso ondo, laster iritsiko gea hori joa. Eskerrik asko bizar zuri.